Kaixo, aurreko batean jada ikusi gendun nola formularioak hobetu zitezkeen, o behintzat talde marko bat, aukera anitzak, aukerak pixkat mugatzeko kontrol bat bezala, nola agitzen gendun ikusi gendun, bale, talde markoena. Eta gaur ingo duguna da, pixka bat sakondu formularioen inguruko hortan guztian, gehituz bi azpin primaki. Hau oso erabilgarria da, eta ikusiko duguna da nola aurreko ariketan goatzaldi mazate egiten genuen zen, ikusiko dugu berriro hemen taulan nola zegoen eginda erlazioak, dauzkagula taldeak, diskak eta abestiak. Nahi dituguna da taldeak, diskak eta abestiak denak sartu formulario berean. Ze horrela jakin dezakegu abesti bat sartzen ari ganean ea zein diskatakoa den eta baita ere zein talderena den. Ze askotan, zein diska hau baldin badago identifikadore batekin lotuta, zenbaki bat besteik ez da izango, eta guk ez dugu jakingo oso ondo zein disketako datuak sartzen ari garen, edo ez behintzat zehazki. Beraz egingo duguna da dena bat egin. Bale? Aurretikan pixka bat, aurreratu dut lan pixka bat, datuak sartu oso hau sortu dut, eta hemen dauzkagu lehendikan talde bakarra gaunukan sartuta, eta zan glaukoma, eta gero bere diskak zauden hemen. Hau egiteko erabiltzen dugu morroia, bai? Morroia sortzeko formularioak edo imprimakiak. Eta horretaz gain, beste zerbait gehitu nahi baldin badugu hori ja edizioan sartu barra daukagu, bale? Orduan, edizioan sartuta naiz baita ere aurretikan pixka bat eta hor gehitu ditut izenburu horiek, bai? Editatu ingo dugu. Eta ikusten ez, hauek mugitu daitezkela. Jarri nahi ditugun bezala, eta guztia jetxi daiteke, eta orain dena jarriko zait nahiko itxusi, seguruena. Baina, hemen gauzak gehitu ditzazkezuela, aldatu ditzazkezuela, jakin badakizue, bale? Ditu dezakegu hemen, jarrita horrela, ez dakit, batetik handazkagu taldek, bestetik handazkagu diskak, eta bestetikan dauzkagu abestiak, bai? Hau egia esan dena utziet zerrin da. Hoin dena egotzen da. Dauzkagu taldek alde batetikan. Dauzkagu diskak bestetikan, eta beste iskina honetan jarriko ditugu abestiak. Nola lortzen dugu? Lehen bizi. Ingo duguna da klikatu hemen klikatu daukagunean gaude disken barruan, eta behar ditugu bi botoi erabili hau guztia egiteko. Daukagu bat hemen, ikusten zuen, imprimaki nabigatzaile izena duna, eta taula kontrola. Erderaz edo gaztelaniaz edo ingelesez nola diren ez dakit, une honetan. Baina euskaraz erabiltzen badituzue behintzat, hauek dira ikonoak, eta hauek bere egin izenak, imprimaki nabigatzailea eta taula kontrola. Imprimaki nabigatzaileak esaten digu momentu honetan nun gauden. Klikatu duten ez hau, gaude azpi imprimakiaren barruan, eta gaude taulatxo honetan. Eta guk ingo duguna da beste taula bat gehiago gehitu. Nola egiten dugu hoi? Klikatzen dugu hementxe bertan, bai? Eta egin duguna da esan zerbait berria nahi dugula sortu, eta nahi dugula beste imprimaki bat sortu. Zein imprimaki izango da hori? Izango da, bat izena duna, ez dakit, gehitu aldatuko dugu izena. Ez dugu aldatuza, ez diguzten. Baina, imprimaki honetan, gaudenian, ingo duguna baitere propietatea eman. Eta esaten duguna da, imprimaki honek dauzka beste datu batzuk. Zein taulatako datu ditu? Ditu abestiak taulako datuak. Eta gero egingo duguna da baitare lotu ondoko beste formularioarekin. Esango diogu, diskak taulako ide diska dagola lotuta abestiaren zein diska eremuarekin. Eta horrela, behin batean aukeratzen dugunean, bestean ere hori ja aukeratuta egongo da. Hau erlazio da zuzenean
morroiak egiten duena imprimaki eta azpinprimaki bat sortzen ditugunean, bale? Orduan, hau honi ados esan da, jada lotuta daude bi imprimaki hauek, baina klaro, imprimaki honek oraindik ez dauka ezer bere barruan. Nola lortu dezakegu horlako karratu bat sortzea, horlako elementu bat sartzea hemen ondoan? Ba oso erresa da, beste botoi honekin. Taula kontrola. Ez balin badaukazue zuzenean zuen erraminta barra horietako batean, atera egin behar duzue, bale? Eta ikusiko dugu nola egiten den, ez bale zalentza balin badituzue, ikusiko dugu gelan edo galdetu. Bai? Taula kontrola botoi hau klikatzen dugu, eta hemen karratutxo bat egiten dugu, gero aldatuko dugu. Eta ikusten duzue abestien eremu guztiak sartzeko aukera ematen digula. Bai? Amaitu. Eta hemen daukagu azkenean taulatxo bat, dagona lotuta ondoko disken taulari ere bai, eta hemen sartu ditzazkegu abestitako datuak. Goazen konprobatzea honek ondo funtzionatzen dula, bai? Sartuko ditugu jada datu guztiak, bai? Hemen, hau guztia itxiko dugu, gorde, eta orain, exekutatu ingo dugu. Bueno, glaukomari sartu dizkiogu bi diska, eta bi diska duek bere abestiak dituzte, vale? Diskauntako abesti bat, izan daiteke, bastakit izena, hemen daukat txuleta, dauzkagu hiru abesti, itzali ezin, haizea eta whisky versus Fanta. Dauzkatu, itzaldi ezin. Bi bakarrik askatuko ditut, itzaldi ezin, eta izea. Guztera, honek, 3 minutu eta 50. Eta bestenek, 2 eta 50. Egia da, zenbaki hauek guztik, egon barko liratekela, agidez, ordu edo formatu baten pixkat egokiagoa litzatekena. Hori, ez dut oso ondo diseinatu. Hemen baino, bai sartu ditzazkegula datuak eta ikusten duzue, hau dirala 0 diskakoak. Baina klikatzen bali bat hemen, zer abesti ditu honek. Ikusten zuen txataula utxi gelitu dela. Eta orduan, bat diskan, volumen 2 izena duen diska horretan, dauzkagu beste datu batzuk, Jungle eta Egunon. Jungle eta Egunon. Zerak, bueno, berriro jarriko. Eta honek, 4 minutu. 4 minutu ditu, esango dugu. Bai, eta zein diska, bat diskakoa. Ez dakit zergatik anatea zaidan formatu honekin hementxe, baina, bueno. Berez, honen berdina da. Bai? 2, 3, bat. Hauek integerrak dira, eta behar jarri ditu. Gero zergatik anagartzen den formatu hau bi dezimalekin, ba hori bai ez dakit dela. Orduan, hau gordetzen baldin badet, gorde, itxi, bai, goazen ikustea, zein datu gelditu zezkigun datu basearen barruan. Gara honea, ikusten ditugu diskak, leheno bezala, hori da, hemen ez ezer aldatu, baina dauzkat abestiak. Eta dauzkat bi abesti diska batetakoak, eta beste bi abesti beste diska batetakoak. Orduan, jada, sartu ditugu abesti hauen izenak jakinda zein talderenak zian eta zein diskatakoak ziren. Bai? Prozesua pixka bat berriro egiteko eta ikusteko zein abantaila dituen honek guztik, ingo detena da, talde bat sartu, talde horren diska bat eta diska horretako abesti batzuk. Joango naiz, berriro imprimakira, eta esaten dugu, bueno, hemen daukagu glaukoma izeneko taldea. Klikatzen dugu hemen, orain gaude taldeak aldatzen. Klikatzen dugu hemen azpian, eta aurrengo registrora goaz. Orain sartuko dugu beste talde bat izena duna, Willis Drummond. Willis Drummond dia Baionakoak. Eta sortze urtea, uste dut, 2006. Ide taldea, beak sortzen du. Ide diska, zein diska, badauzka, hemen doka txuleta bate bai, Anthology, eta Willis Drummond izan daun beste bat, bale.
estiloa rock. Urtea, ez dut begiratu, 2007 eta beste 2009. 2007. Zein talde ikusten duzu, ja lotuta dagola. Izena estiloa roka. Eta baita ere da eta taldea da bat taldea. Ikusten duzu, jatiala 2 eta 3 diskoak lehendikan 0 eta 1 ziren glaukomaren 2 diska horiek. Eta behin, hauek aukeratzen ditugunean, esaten dugu, jartzeagoaz, antologiko pare bat abesti, zeintzuk zian antologiko. Uztaia eta erabakia. Uztaia, erabakia. Luzera, 300 eta 5 minutu, bai? Eta beste diskontakok izango lirateke, berriro, ez da Irango eta Austura. Ez da Irango eta Austura. Zerak, lau, 7 eta 6 minutu. Ados, diska azkenengoa, dara 0, 1, 2, 3 diska sartu ditugu, eta hau da, hiru diska, bale? Orduan, jada dena goratzen dugu, baina badakigu abestia sartzen ari ganean zein talderen, zein diskatakoa den. Eta dena aldi beren. Eta horrek ze ematen digu, pista handia ematen digu, hasierako datu guztiak sartu nahi ditugunean, bai? Eta taula anitz nahi ditugunean bete, aldi beren. Adibidez, abestiak sartu nahi ditugu, baina abestiak zein diskatakoak dira, diska bakoitzaren kodigoa jakin beharren, horrela lotu egiten ditugu. Binaka egitea ja erosoa da, baina hirunaka batzutan interesgarria da jakitea, eta nik nahi nuke hau ere zuek menperatzen. Beraz, horrela utziko dugu, nik uste dut kontzeptuak nahiko argi daudela, navigazioarena ulertu behar dago, ikusiko dugu berriro ediziokoan ikusiko dugu botoiak zintzuk diran, gogoratu, inprimaki nabigatzailea behar dugu jakiteko une bakoitzean non gauden, bai? Eta azpinprimaki hau, ikusi duzue, 2 azpinprimaki daudela, subform grid hau eta inprimaki hau dela tala kontrola bat, egin dioguna da azpinprimaki bat azpinprimakiari. Ados? Eta orduan hau dago honen barruan, dela diskaren barruan dago abestiak. Eta honek dauka baita ere beste subform grid oitako bat edo taulatxo bat datuak sartzeko. Egin daiteke beste modu askotara, baina gutxienez hau enperatuta nahikoa litzateke. Beraz, eta beste botoia, dala elementu hau, kuadrotxo hau sartzeko, da taula kontrola. Honekin, uzten dugu formularioen edo inprimakien inguruko guztia. Gogoratu baita ere, eskatu daitekela, hauek guztiak pixka bat pertsonalizatzea. Irudiak atzean jartzea da oso erraza, irudi bat txertatzen da, deskargatu dezakeguna, gogoratu beti irudiak PNG edo fondorik gabeko irudiak izatea, vale? Hori lortu behar dezue beti, eta bestelakorikan ez. Formularien inguruan ikasi beharko genituzken 2 gauzak dira hoietxek. Batetikan jakitea ondo zein dan modua talde marko bat egiteko, aukera anitzak taulatxo batean, taula laguntzaile baten bitartez sartzeko, eta baita ere nola gehitu azpinprimaki bat gehiago. Ados, honekin bukatzen dugu. Beste bat arte. Agur.